Buru osasunaz edo emozioen kudeaketaz edo laguntza eskatzeaz nerabekin hitz egiten dugunean entzuten badegu, beraiek horrelako gauzak esaten dizkigute, ez? Zaila izaten dela askotan gurasoekin hitz egitea, zen azkenean erantzunak izaten dira hori ez da arazo bat, hori ez da garrantzitsua, lotsa sentitzen dutela askotan laguntza eskatzerako orduan, ez dakitela norengana joan, zaila egiten zaiela beren barruko emozioetaz hitz egiteaz. Nerabezaroa momentu zaila da alde batetik, azkenean liskarrak egoten dira, komunikazioa zailagoa bihurtzen da, bai beraientzat eta bai helduentzat, baina egia da ere momentu berezia eta aproposa dela beraiei arazoak beste modu batean kudeatzen erakusteko, emozioak ere, laguntza eskatzea normaltasun batez bizitzeko ere, eta hori gure lana dela, ez? Heldu bezala. Horretarako zer egin dezakegu? Lehenengo gauza, konfiantza eman behar diegu, beraien izateko modua eta egiteko modua errespetatu behar dugu, beraiengan konfiantza ezin dugu galdu, komunikazioa ere eskaini behar diegu, emozioen inguruan hitz egin, onartu eta aukerak eman. Beraiekin komunikazioa lantzen dugunean, limiteak jartzea oso garrantzitsua da, baina limiteak ondo jarri behar dira, bai. Eta inoiz ez ahaztu azkenean beraien eredu garela. Oso garrantzitsua da baita ere beraiek ulertzea eta beraiek entzutea. Batzutan, batek bere arazoak eta bere emozioak kudeatzen dituela, baina beste batzutan kanpokoen laguntza behar duela. Eta hori ere normaltasunez bizitzen erakutsi behar diegu. Askotan galdetzen diguzue beraiengana nola gerturatu, beraiek komunikazio hori nola landu, ez? Beraiek ez badute nahi. Nik beti esaten dizuet berdina eta oso garrantzitsua da. Beraiengana gerturatzeko zure emozioak atera behar dituzu eta zure ardura atera behar duzu, bai? Beraiengana joaten baldin bazara eta esaten baldin baduzu, mira, ni zuregatik arduratuta nago, ni ere egun txarrak ditut, ni ere momentu batean triste nago edo haserre nago eta honekin ez dakit zer egin, orduan hoberena da askotan kontatzea edo laguntza eskatzea. Beraiek normaltasunez bizi badute emozioak batzutan ezin dituzula ondo kudeatu eta arazoak izango dituztela bizitzan, segurazki asko errazago izango da beraientzat zuekin hitz egitea. Eta batzutan gertatuko zaizue, naiz eta teoria oso ondo jakin, ez dakizuela nola eta ezin dezuela. Zuentzako ere laguntza dago, zuentzako ere garrantzitsua da jakitea batzutan ezingo dezutela komunikazio hori edo gerturaketa hori lortu eta horretarako ere profesional baten laguntza oso garrantzitsua izan daitekeela momentu batean. Zuek ere joan, zuek ere landu eta zuen barrukoak ere atera beraiengana heltzeko.